Israelgo estatuak egi babesgarria izeneko operazio militarra martxan jarri zuenetik, bere armada etengabe bombardeatzen ari da Gaza. Palestinar biztanleriaren kontrako eraso ikaragarri bortitz honen ondorioz, 101 lagun hil dira eta 100 pertsona zauritu dira. 3 kolono gazteen bahiketa eta hilketak sorturiko zirrara baliaturik, zigor kolektibo bat ari da burutzen Israel herri palestinarren kontra. Hau ez da autodefentsa edo mendeku ekimen bat. Eraso lazgarri hau kolonizazioak eragindako suntxiketa eta heriotza balantzea maigabearen enegarren kapituloa da. Munduko zonalde popularretariko den Gazaren kontra Israelek burutzen duen operazio militarrak, nazioarteko legeak ezartzen dituen proportzionaltasun zigurtzea eta borrokalarien eta zibilen arteko bereizketa printzipioak urratzen ditu, eta ikuspuntu horretatik ere guztiz arbuiagarria da. Ezer konpontzetik urrun, etengabeko eraso hauek, gogoratu behar dugu 800 bombardeketa saio egin dituela armadak bart arte, etengabeko eraso hauek ezer ez dute lortuko eta lortuko duten gauza bakarra izango da egoera okertzea eta eskualdeko ezegonkortasuna handitzea. Horregatik Euskal Herria Bilduk bortizkeriaren eskalatzea gelditzeko urgentziazko deia egin nahi du. Era berean, Nazio Batuen ebazpenek aldarrikatzen duten bezala, elkarrizketaren eta negoziazioaren bidezko gatazkaren konponbideen beharra berretsi behar dugu. Joan den apirilean, Al-Fatah eta Hamas erakundek sustatutako batasun nazionaleko akordioak itxaropen handia piztu zuen Palestinan. Konpromezu horren beldur Israelek erantzun militarra hobetsi du. Alta, palestinarren arteko batasun hori, mehatxu gisa ulertu beharrean, aukera eta norabide egokian emandako urrats gisa ulertu behar da. Palestinako herriaren ahots bateratuak edozein irtenbide errazten duelako. Zalantzarik ez dago, estatu palestinar baten aitortzera eramango duen negoziazio prozesu inklusibo batek soilik jar dezake konpontze bidean sufrimendu izugarria eta Palestina eta Israelen ez ezik eskualde osoan etengabeko ezegonkortasuna eragiten duen gatazka hau. Esan bezala, Palestinako herriari eta bereziki Gazako herriari gure elkartasuna adierazteko eta salatzeko neurri gabeko eraso militar hau, Euskal Herria Bilduk antolatu du ekimen bat heldu den igandean, uztailean 13an, goizeko 12:30 Bilboko Unamuno plazan Palestinari erasorik ez lelopean.